Goazen Ikergazte Kongresurako Adrian Klaberrek aurkeztuko duen bere proiektua ezagutzera. Atzo Ikergazte Kongresuari buruz hitz egin genuen, maiatzaren 27-tik 29-ra Baionan gauzatuko dena, Euskal Udako Unibertsitatearen eskutik 3. edizioa partaidetako batekin egon ginen, eta gaur beste bat dugu gurekin, Adrian Klaber. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon eta mila esker, gonbidapen honengatik. Bai, mila esker zuri egindako lanagatik eta gonbidapena hori hartu izanagatik. Orduan, zer moduz egun hauek? Ondo, pixkat estresarekin edo, bada amaiera bai kongresurako, iristen dela data, baita beste aurkezpen batzuetarako eta banago praktikat egiten, eta ere ekainean bukatzen dut. Da, pixkat azkeneko egun hauetako estresa, baina ondo, gogoekin. Bai, denetara, zaude. Bai. Ingeniaritza industriala ikasten zaudelako? Bai, hori da, banago bukatzen gradua, aurten bukatuko dut, eta banago egiten hori praktikak enpresa batean, eta bitartean gradua bukatzeko lana. Eta lan hori izan ere da aurkeztu egingo duzuna kongresura? Bai, hori da. Hartu dugu graduaren lanaren zatitxo bat, eta da bidali duguna kongresu honetara. Eta da Iruñeko udaletxearen erloju mekaniko zaharraren zaharberritzea? Bai, hori da. Proposatu ziguten, hasi ginen gutxi gora bera duela urte bat, eta proposatu ziguten, badago elkarte bat, Jerek elkartea, badela erlojugile familia horren ondarea eta hola berreskuratzen duen elkarte bat. Eta orduan nahi proposatu zuten unibertsitatean, eta esan zigun klasean irakasleak, eta nik hartu nuen lan hau, eta geroztik horrekin gaude. Bada, 1980 arte udaletxean egon zen erlojua. Eta hitz egiten duzu pluralean bat baino gehiago zarete? Bai, gehien bat da egon garelako lantalde bat danean. Teknizismoak eta guzti hori eraman dugu gehien bat nire irakaslea eta biok, bera izan dela zuzendaria lan honetan, baina gero bilatu genuen lantalde bat zaharberritze prozesua horrela eramateko. Ziren lan asko eta bion artean egiteko ezinezkoa zen, eta orduan bada unibertsitate publikoko aula dela esperientziatik jarri genuen hor mezu bat, eta egia esan da egun pare batean genuen erantzun asko, eta lortu genuen hortik lantalde bat denak bolondresak dira, ez dute zer jasotzen, eta egon gara lanean iaz ekainean izan genuen lehenengo bilera, eta gero hasi ginen irailean lanean. Eta geroztik egon gara guztiok lanean eta martxan berriro jarri arte. Zure gradu osoko ikasketak praktikan jartzen edo zer suposatzen du azkenengo lan honek? Hau bada, niretzat izan da pixkat gerturatzea lan mundura eta ingeniari lanera. Hartu barrik izan ditut erabaki asko, baita bolondrez hauekin izan ditudan harremanak, izan dela azken finean lanean izango duan antzekoa, orain praktiketan ere ikusten dudana. Orduan bada pixka gerturatzea errealitatera, ez nik uste. Ematen dugu dena oso teorikoa, graduan zehar, baina orain da pixka gerturatzea benetan gero izango duzunera. Orduan, esan bezala zaharberritzea, esan duzu 1950 arte egon zen udaletxean, bai. Eta dagoeneko ez? Urte horretan kendu zuten eta egon zen udaletxeko bazuten alde zaharrean gordeta, jerantzeko batean, eta egon zen hor, 2015-2016 arte Jerek elkarte hau aurkitu zuela. Eta orduan planetarioaren bidez ere, udaletxea eta planetarioak egin zuten adostu zuten zerbait, eta orain badago planetarioan eta hurrengo urteetan egongo da planetarioan. Eta hori, bukatzen dugunean zaharberritzarekin jarriko dute planetarioaren atarian, eta egongo da hor ordua ematen. Ez dakit noiz arte, baina utxenez lanean. Eta ze momentuan dago lana? Orain berez badago martxan, erlojua martxan jarri genuen, orain jarri diogu kanpaiaren sistema eta hola, eta falta zaigu pixkat jartzea pisuak egiten du lan 3 pesuekin. Bat mugimenduaren atalerako eta beste 2 soinuetarako. Hemen argazkia, ikusten dela. Hau erlojua, ondo ikusten den.
Orduan badago hemen, hau da mugimenduarena, eta gero hauek soinuenak. Hau da zarberitu eta gero. Zer lehen, lehen bazegoen, honetan nahiko ondo ikusten direla, bi hauetan. Hau da, bat zarberitua eta bestea zarberitu gabe. Zein da zarberritua? Hau. Eta hau da, oxidoarekin eta hau da aurkitu genuen bezala erlojua. Desmontatu genuen, zarberitu eta hola. Orduan orain bagaude zain lortzeko pisuak eta hola, eta gero planetarioak prestatu beharko du atarian ea nola jarri nahi duten, ze karo, egongo da egituraren batekin jendea ezin eskua esartzeko eta hola, moteldoa, baina alare arriskutsua da, gehien bat jakin da, ume asko joaten direla eta hola, seguritateagatik zerbait montatuko dute. Eta noiz akituko da? Hori ez dakit oso ondo, hurrengo hilabeteetan nik uste ez dut uste asko kostatuko zaiela, baina hilabete bat edo bi gutxienez nik uste dut. Eta esan duzu, orduan, hau zure gradua amaitzeko proiektua da eta kongresura ez da dena aurkeztuko? Ez, gehien bat aurkeztu dugu zaharberritze prozesua eta jarri nahi izan dugu ere garrantzia ondare historiko eta sozialean. Ze hau, guk azken finean ingenieria erroatik bideatu dugu dena, baina baita ere argi utzi nahi genuen hau egiten dela mota honetako lanak balioan jartzeko mekanismo hauen eta erlojugile eta egon diren ingeniari guztien ondare historiko eta teknologikoa. Askotan hasten zaigula nondik datorren dena, ikusten dugu igual gaur egun dena elektronikoa eta hola, baina hori lortzeko aurretik egon da kriston ondarea. Orduan, duela urte desente hasi zen ondare hori balioan jartzen, sortu zen erakunderen bat eta hola, eta geroz eta lan gehiago daude hori lantzen dituztenak. Eta zuek hau aurkeztuko duzue poster moduan? Bai, hori da, bazeuden bi aukera, Ikergazte Kongresuan bat poster moduan eta bestea 15 minutuko aurkezpen batean. Guri egokitu zaigu posterra eta, pozik, azkenean onartuak izan gara eta berdin zitzaigun lan bat edo bestea. Pixka zaila bai dela moldatzea, laburtzea azken finean hau izan da hilabetetako lana. Orduan, poster batera mugatzea dena zaila da. Azken finean hemen ikusten da, argazki batek ondo ikusteko honek badauka alau formatuan dago eta ala ere pixka txikia izan daiteke. Karo, poster batean sartu ditu dela, ez dakit, 12-15 argazki erraz. Bai, bisuala izan behar da. Karo, bisuala izateko, baina ondo ikusteko eta detailionetala, pixka zaila egin zaidala hori. Eta gero ondo azaltzea, argazki bat ikusita, baina azalpenik gabe, ez duzu dut ulertzen, baina, ningun kaso. Eta orduan, pixka zaila izan da, baina hasieratik, baita ere, berezia artikulua aurkezterakoan ziren 8 orrialde. Eta izan genituen benetan arazoak hori mugatzeko, hasieran egin genuen lehenengo froga edo sartzen dena, eta 15 orrialde erraz genituen. Eta hasi ginen mugatzen, eta azkenean aurkezteko azkeneko egunean lortu genuen 8 orrialdetara mugatzea eta bidali genuen, baina... Hizkuntzaren aldetik zer moduz, euskara teknikoa? Ondo, nabaritzen da, egunerokotasunean erabiltzen duzuna eta maila honetaran erabili behar dena dela beste mundu bat. Eta baita, bada arazo bat, unibertsitatean badago aukera euskaraz ikasteko, baina puntu batera arte. Guk adibidez, ingenieritzan lehenengo mailan eustu direla ikasgai guztiak edo guztiak batezik, baina bigarren maila dira pare bat, hirugarren mailan oraindik gutxiago eta laugarren maila bat edo bi. Orduan bada arazo bat, guk ez dugu aukera ikasteko benetan euskaraz. Esaten da euskaraz dagoela gradua, baina ez dakiz puntutara arte esan daitekeen euskarazko gradu bat dela. Badago mugatuta alde askotatik. Eta gero lan munduan ere, hori... Bai, nabaritzen da... Adibidez, aurten praktikak aukeratzeko garaian, ateratzen da lista enpresa guztiekin eta eskatzen dutenarekin. Eta nik euskalduna izan da eta betidanik euskaraz ikasita, baita hori da gustatzen dena zerbait. Igual enpresa batek ematen badu aukera edo eskatzen badu euskara, niretzat zerbait gutxienez begira ematen di zerbait.
eta nik uste dut diestan zeudela 30, ez gehiago, 50 enpresa inguru eta uste dut batek edo bik eskatzen dutela. Besteak bai garrantzi handia jartzen dute, igual ingelesa, frantsesa, alemana, baina gero euskara uste dute alde batera guztiz eta enpresa gehiena bat ziren hemengoak edo guztiak. Baina Euskal Herrikoak guztiak eta gehienak Iruña herria eta igual Tutera aldekoak ere asko, baina hori, baina baritzen dela, gero euskara uzten dela alde batera. Zu Altsasukoa zara? Bai, hori da. Eta txikitatik dakizu euskara, familian edo nola? Familian oso gutxi. Nire familia bada gehiena, nire aitona amonak etorri ziren guztiak estatuko beste leku batzuetatik, eta orduan nire gurasoak ez zuten ikasi. Baina ni txikitatik ikasi dut ereduan, euskaraz, eta unibertsitatean ere, ni berez hartu nuen gradu euskaraz. Orduan, hasi nintzenetik eskolan euskaraz, lagunekin ere askotan euskaraz. Bai, eta nafarra zarela eta azkenean hemengo hizkuntza da, eta bai. Orduan, eta hau izango da zure lehendabiziko kongresua? Bai, lehenengoa. Badugu asmoa igual, posible bada proiektu honekin edo proiektu honetatik etortzen den beste zerbaitetik beste kongresu edo beste lanetara bidaltzea, baina da lehenengoa. Eta nola espero duzu? Ez dakit pixkat urduritasunarekin, ez dakit oso ondo zeharkuituko dudanean edo nola izango den postera egiterakoan ere egin behar duzu aurkezpen txiki bat. Ez dakit zenbat jende egongo den, ez dakit oso ondo... Bai, hori da. Baina bai, aurkezpenetaz gain ere tailerrak, hitzaldiak eta bar izango dira, ez? Bai, badago, esan da badago oso gauza interesgarriak, bai tailerretan, bai igual egin ditzazkezun harremanetan, ez? Azken finean hori egongo da ikerlari asko eta ikerlariz aparte baita kongresura bere lanekin ez, baina bakarrik ikustera joaten den jendea eta azken finean bada interesatzen zaielako euskarako ikerkuntza, lanak eta gure zonaldetan lantzen dena ikustea eta orduan baita ere hori interesgarra iruditzen zait zentzu horretan. Nola elkartua zarenan euskaraz egingo duen beste jendearekin, ze mendik aurrera hori oso ona iruditzen zait harreman horiek lotzeko edo. Ez dakit, igual jakiteko pixkat bagarela asko ere, ze igual ikusten duzu zure burua eta ez duzuela aurkitzen lanik euskaraz, ez proiekturik aurrera eramateko euskaraz eta ora, eta ikusten duzu zerbait badagoela gutxienez, ez edo... Bai, motivazio moduan eta ere mugak gainditzeko pixkat zure mundua zabaltzeko. Bai, hori ere oso ondo dago, hau azken finean niretzat bestela geratzen da mugatuta unibertsitatean egin dudan zerbait, baina ez ere egiten duzun edo zer gero joan daiteke zerbait zabalerago eta oso interesgarria bada baita beste aldetik, lan hauek adibidez, bere asmoa bada justo, esan dut ondar historikoarena, hori bada gero zabaltzeko lan hauek, ez? Bestela ez duzu zer lortzen. Orduan hau bada pauso oso garrantzitsu bat, halako lan zabaltzeko. Bai, lana eta zure lana ezagutarazteko. Bai, hori da. Bai, zure ekarpena. Bai. Kongresu hau gainera, euskaraz izateaz gain, gazteetan jartzen du arreta ekimen honek. Bai, hori oso ondo dago, justu ateratzen zara, nire kasuan ateratzen naiz orain unibertsitatetik, ia esperientziarik gabe zertan, eta orduan bada modu bat zure burua zerbaitera bideratzeko. Baduzu hor aukera bat, lehenengo pauso batzuk emateko ikasketetaz gain. Badago jendea botako duela bere bizitza lanera zuzenean, baina gero ikerketaren moduan kongresuak badaukate kriston garrantzia. Eta orduan, halako aukera bat eta hemendik gertu izatea oso garrantzitsua iruditzen zait. Zure kasuan ikerketara bideratzea erabaki duzu, oraindik irekita zaude edo? Oso irekita nago egia esan da, bai gustatuko zitzaidan ikerketera gehien bat ikasi nahi dudalako gero masterra, materialak eta fabrikazioan, eta orduan ikusten dut arlo horretan ikerketa garrantzia handia izan dezakela. Orduan, bai gustatuko zitzaidala igual ikerketaren munduan sartzea, baina bestela igual lanen batean ere, moduren batean ere ikerketak egiteko aukera ematen didana, baita ere gustatuko zitzaidan. Ez da gehien aukeratzen den mundua ez, ikerketa? Ez, nik uste dut gainera
zaila dela mundu horretan lekua topatzea. Nik uste dut edonore ibiliko dela eroso, igual ikerketan, baina ez daude ez da baliabideak, ez da diru laguntzak jende guztiak horretan aritzeko. Nik uste dut zaila dela. Orduan, errazago da nik uste lanean hastea, gehien bat bukatzen duzunean, gehienok diru gutxi edo dirurik gabe, gazteak izan da, lan gutxi egin dugu, eta orduan joaten zara nik uste duzu zuzenean lan egitera eta usten duzu aukera hori pixka talde batera, ikusten duzu bide zaila, askotan ikuste dut gogorra baita ere, eta orduan ikusten dut errazago dela lan mundura joatea zuzenean ikerketekin hastea baino. Beno, lehenengo esperientzia honekin pozik, ez? Bai, oso pozik egia esan da. Pixkat hori esan dudan hasieran estresarekin justo badelako dena orain azkeneko txampa, baina oso pozik. Nola izan zenuen kongresu honen berri? Duela hilabete pare bat edo, gradu amaierako lan egin dudan irakaslearekin, izan nuen bilera bat eta esan zidan, zegoela kongresu hau, eta iruditzen zitzaidan bidaltzea gure lanaren zati bat, dela ia lan osoa, azken finean zaberritzea izan da lanen zati handi bat. Bidaltzea gara, eta begiratu nuen, interesgarria iruditu zitzaidan eta bidale genuen. Baina egia esan da ez nuen ikergazteren berri ez nuen aurretik. Eta kurioso da, Iruñan egon da duela, azkenengo edizioa izan zen Iruñan, eta adibidez nik hori ez nekien. Iruñan ikasten dut, Iruñan ordu asko pasatzen ditut, eta horren berri ez nuen izan. Askotan igual ez dakit gure arreta faltagatik edo, baina bai irutu zaidala. Eta kongresua bera ere gaztea da, 3. edizioa da. Bai. Oraindik agian errotu beharreko zerbait ez dakit. Bai, izan daiteke. Eta orduan 27-tik 29-ra izango da, egun ugari, ze egunetan egingo duzu aurkezpena? Ni lehenengo egunean egingo dut. Bagoaz berez bi ingenieritza arlotik bi ikasle, Julen eta Biok, bakoitza bere lanarekin, baina bagoaz Biok eta Biok uste dut egiten duguela gainera astelehenean. Niretzat hobe, oso ordurik jartzen naiz eta lehenengo egunean goizean kendu eta saitasunarekin gozatu. Bai, nahiago dut. Eta hori, berez bai ditut gogoak, posterra eraman, ea ze harrera duen ere. Niri, nire lana da, niri ondo dagoela iruditzen zait, baina gero ez dakit nola izango den harrera. Nik orain arte pixkat zirkulo oso itxian hitz egin dut lan honi buruz, eta ikusi dutenak, lan egin dutenak honetan, irakasleak, etxean kontatzen dudana, baina gero kanpoan zeharrera izango duen, ez dakit, hori bai gogoak ditu dela adibidez. Eta gainera profesionalen publiko baten aurrean. Hori da, badela jendea, egongo direla hor, adituak mekanikan, adituak erlojuetan eta hola, adibidez, aurkitu ditut, orain Bolondresen artean, badaudela erlojuetan aditu asko. Igual, nik ez nekien hainbeste aditu zegoela erlojuen munduan, nik hasi nintzen eta erlojui buruz ez nekien ezer. Eta Planetonian bertan ere badago lan egiten den beste ingeniari bat dela baita ere erlojuetan aditua, eta orduan nik uste dutan baten bat topatuko dudala eta bai gogoak ditu jakiteko ea zirutzen zaien. Bai, aberasgarria izango da. Eta kongresua eta gero ze planak dituzu? Ez dakit oso ondo esan da. Honekin bai gustatuko zitzaidan jarraitzea moduren batean. Lan pixkat luzea, baina polita izan da niretzat. Orduan, posible bada honekin ez dakit kongresuak edo ze bide hartu dezakedan lan honekin, baina bai gustatuko zitzaidan. Eta gero, ez dakit lanean jarraitu dudan edo hurrengo urtean bai argi dudala, mastera egin nahi dudala, momentuz ikasi eta gero zaukera dauden. Zorte hon eta mila esker gurekin egon izanagatik. Zuei, halako elkarrizketak egiteagatik, euskara sustatzeagatik eta baita guri aukera emateagatik gure lanak aurkeztea, pixkat ere ez bakarrik hau balioan jarri, baizik eta baita euskara eta hezkuntza publiko eta euskalduna balioan jartzeko modu oso ona delako. Mila esker. Zuei. Amaitutzat emango dugu gaurko saioa. Eskerrik asko Saloa Telebista aukeratu izanagatik eta bihar arte.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.